ni hablatzen ezen ezenez, egon gitarrean esatzen ez horretan guztien izenen, eta parte hartza zuela guztiok bizilegun osatasun momentu hauengatik eta eskarrak eman momentu horiek ahalbidetu dezutelako. Maian, bueno, basera baten, erraleko ordezkarik, eta erraleko presidentea dugu, eta hartaz aparte bai, guzti taldeko hartura duna, eta baita herriko urola taldeko urola futbol saileko taldeko presidentea dugu. Guretzako hori bat da, zuek gaur hemen izatea, eta alde horretik herriko dutan, eta asko luzatu gabe, azken zinen, ilusioz beteriko plaza daukagunako gaur, eta horren berrite bai, ikusiko dezuek gero momentu baten partida agertzen gero. Zuek hona ekortzeko notizia zabaldutan momentu, jende hori horretu nahi izan du parte hartu, bai beletxean eta bai kapokaldean. Hola, buenas a todos. Eskerrik asko al pueblo Zumarraga por este recibimiento. Gora!